Fisioterapia eta autismoa. Autismoa garapenaren gaixotasun bada honako arazo hauek eragiten dituena. Komunikazioan eta interakzio sozialetan gabezia iraunkorrak. Portaeren, interesen eta jardueren eredu murriztaileak. Zailtasunak prozesamendu eta integrazio sozialean. Kalkuluen arabera, Espainian, herritarren 1% eta 5% artean izan daitezke autistak. Diagnostikoa konplexua da eta askotan berantiarra. Arazo honen konplexutasuna bere aldakortasun handian datza. Ez soilik pertsona ezberdinen artean, baizik eta halaber pertsona bakoitzarengan denboran zehar ere. Honen eredu da ahalmen kognitiboetan izaten den aniztasun handia, adimen normal edo hobe batetik desgaitasun larrira arte. Zergatik behar dute tratamendu fisioterapeutikoa? Autismoa duten pertsonen 50%ak zailtasun neuromotrizak dituztelako. Muskulu tonuaren eta mugimenduaren alterazioak, ibiltzeko zailtasunak, atzerapen psikomotorra, batzuetan eskailerak igotzea edo jaistea edota idaztea erasaten duena. Sistema propiozeptiboan, vestibularrean eta taktilean ez askitasunak, hau da, gorputzaren kontrolean, orekan eta ukimenaren pertzepzioan zailtasunak. Fisioterapiak honako hau landuko du. Individualizazioa, paziente bakoitzaren arazoak modu pertsonalizatu batez tratatuz. Estruktura, ingurunea egokituz aurreikusteko modukoa izan dadin, komunikazioa erraztuz eta helburu argiak jarriz. Intentsitatea eta orokortzea, denboran zehar eta eguneroko inguruneetan egindako interbentzioen bitartez. Ez dago mirarizko tratamendurik autismoarentzat, baina fisioterapiaz bakoitzarengan dauden ahalmen guziak loratzen lagundu dezakegu.